Bai, egunon. Bueno, gaur, eguatik bankula, apotxain barko dugu. Bueno, hasi behar dugu, lehenengo pixat tikitik joko dugu, bi gazteok, hau edukitak olatzen dugu, eta beste hau izan zautzen dugu, laikolako figura hau, eta bien arten, izan bare bat joko dugu, pixat amintzatzen. Kamisetak eta zabai garela, esaten die, oza, nahi duzunak, torri behira, eta hemen bakute aukera. Medio kontu zore, Bai. Hasi. Ikusten duzu bezala, hiri gaideek torgo gaztetik etarra egituela. Lehenako hemen garenak gehitzen hori ikusi izan dugu, bueno, ikusi tarrak hasi jola, por ejemplo, eurren bato, arri handi bat harrapa bezkio, hiri golpen ez gelditzeko txingak irten egiten zuen. Bueno, Luciano esaten bezala, hau de cabrón, nik zios txaku. La hostia. Zen ezu? Hola ezu? Bai. Eio. Nagora juri. Uno para arriba. Este horrela honen nontek. Han atxaide eurre gora altxatzen. Da hoi, ez da astune, baina uste eskuz da bili beharren, zer errezaiden gora altxatzen. Ba astunek igual. Goien laun pare bat jarri beharren, lau bat igual. Baina, importan da besta batzuk da, azpiti bultzaka, baina azkaren dana gora altxatzen dira. Bai. Ikusten zuen bezala, beti izaten da, haintarin bat, azpitik, generalen naho izaten zen kuadrillako zaharrena o nausien abitze bai. Eta baina ikusten zuen nola aidan bere ordenak ematez, eurre hola obestea nola jarri. Betik oto ikusten da, goitik baino, eta horrek gainduko dien nola jarri, eta gero lotuko eta behin lotu ezkeo hasiko dira. Baina besteare horrengoka originala. Oingo ziadarren aziago? ¡Apa la dioa! Ahí dira. Augusto. Aixo ona duzu, oso ona. Goetik itira txikitatik.
Edu, bai, bai. Oso ondo, txalo handi bat, berzi dueta. Oso ondo. Bueno, bain, a ver. Vale. Atzatu. Atzatu, gehiago. Hortxo. Vale. Horrengo, zentraizu lehenengo horren paren. Paren, lehenengo xiego, belio. Lehenengo jarri zezuen, ez horre, diritxo hartzeko gara. Leon, gutxi hola. Bueno, ikustezue, nola hasierea oso importantea baita. Gora, putzare, bai? Vale. Epa, oker. Edu! Bueno, ikusi duzue, nola hasierea nola eman dien, da ikusteko lan egin duen. Eskate, idea bizat hartzeko gauzak nola ikintzen. Zelaiek eta, bueno, lehenago dana, zelaiek eta zelai entzina dana izentzan. Eta hori egingo itue, esola batzuk, txiturea egiteko. Eta esaten dide, Matea, muzik ditue, naren dikia oine. Motozerrak ite bai, baina eurre guten da, ez motozerrak da amak, aldea eurtzeo. Bueno, hain ikusi duzu bezala, zerrea barrua pasa dugu, aurra segitzeko. Zer nene, trabesainan jotzen zon, eta hauan ja behin barrua pasa dugu, eta beste saioa dingo dugu, aurra segituko dugu, ebaitzen. Ahí. Frenue nola egiten genuen horrek lehen galdetzean. Frenue horrek ezean bide sartze ziola horren aitxonak. Hau da, lotze egin duan. Por ejemplo, Arrastan. hola, eta, son, hori guztixo. Eta ekarri hori, dur hori. Eta guk emate genuen, hola. Hola, haite ginen, hau lotu hor, txon. Hau lotu joke ginen hor. Bueno, ikusten izate, gurritxiken nola egin preparatzen, lehen esan duten renue asuntoa nola preparatzen zen. Hor ikusten aurren Luciano katetxikua nola jarri dion, eta jo egurren nola egin oin atzean lotzen. Hori, bain ja tarrak azunar du, berri horren. Eta prueba ikusteko, itzain pixat aurre botatzeko esango dio. Ikusten zuen tarrak nola dan gurdia. Tarraka, tronkoa urdin gaina bota. Bakarrik,
Lagundi baldin bazen. Taka jarreta. Jende egitzean da galtzan egiten zen. Baina uste zuen dago baten nola txauden. Eixo. Bain hor bate gaz. Txako da hori nengoa da. Venga. Ega Luciano, ondi hore. Yep. Venga. Atzea. Bueltan. Txango joni du. Egin. Kate hori nire. Hau ze bazu. Toda izo bazata? Txon, ez? Hori iniken da, txon. Txon dut. Gehinak hori da. Anilloa? Hartu. A ver. Oin bai. Oin etzen dio. Leko behar dig, Diego? Hori asko izango. Bai, hori, beste pare bat. Improbe. Bea, Eta hori está soltako Mata ya. bi. A ver. Punto, Bai, pasa horre burren. Jarri handi gehan, dut oso handia jarri gehan. Txura usia digin, jo. Jarri guen benoen. Jarri bankia. Txon pixkaten. Dale, tira gol. Argi bera jungo eta, Tiro. Aiago. Eta hilu bat. Besta bat. Aiago. Basa horriatik. Bueno, orain ikusten beste katea nola egin jartzen. Oain bezalako bideik etxeon lehenago eta pistak menditan, dara gurti bidik ziren da. Aurren modu batean nola lotu duen egurre, da oin atzen beste modu batean. Oin garriko hor egurre, gainin daun egurre horre ingo tornu bezala horre bituko do katea be hueltan, beste egurre horrekin helduz. Oain Luciano dakarren medio horrek ustez. Oain puntak lotuko jo hor aurren eta hori ez da ja ezertako zotako. Pasa hori, hau, hori batzen. Aitzi. Hau saltzadeke kontu zonekin, Altza. Zaki bali. Ikuste online. Vale. Zan bulta egin. Ba, ez pentsa hau, Bazkartza gordo bat horre. urte askotako gauzea dala, Hota mar urte da hola sekatzen zen egurre. Ilaurrea. Osona. Etorri, na. Ahí va, que luces tú. Sí, se la besoa. Egon bizka, egon xanti. Ez da zegi bat honako, egon bizka. Dakarren hori bizka. No, fenomeno hor lanen nahi bitarten, beste pieza para zogu guetu egitilari. Venga, nahi zuen aurrera. Apa! Ez tola beharri. Ziri, esartu horri, meka puntu. Honegin ez ari txiki, Eta pila una hemen,
Hartu aurreai! Ui! Bueno, ikusten zuen, Elias hasia, lehen esan duten bezala, alkazikin esola egingo ditu. Itxiturak eta egiteko. Eta esola ez du itetzen, hori itetzen duen bezala. Esola horrek askoz gehiago ontauko zatio pea harin jundat. Horrek egiten du, hori da hola goze, Uste zuen, zein xamur zabaldu don? Elías, se me contra Coqueque, Lau esola, danoko zein da. Bueno, bi, da beste berdiri... A ver. Mao, Elias iskau, Ez da baten problemak ez da. Bueno, bat egin guta puntea. Oain, zuzue, puntea nolatako dion. Bueno, kanpotik izaten die, eurere honen hartu dola, Goiko azaldu egiten dut, goiko itxuratzeko. Itor, azala bi. Beniko azaldu egin da. Ya está. Hala, Neko zibizu izango. Hoi bintzat batek egin du. Pizza bakarrik behar bendo, Ikusteko jola ikon. Kertxo iko ala. Baina bere ari, zute horrek, zi. Gamuska. Zartu duen. Zuzue, nola zabatu den? Guetxe bintzen, honta amuzta bintzea. Baina, ez errin behar izarte bazan, da eixalen eustete antzia izango zen. Ves, hau za importante da. Oain tranza egin behar behar duen. Bueno, ikusten tranzan nola egin, Hori da. Hortea bota die eta bestaten hasteko. Ikusten nola egin, da beno, Lan duen, mezi dueta. Horrek uste baino neke gehiago dauke, Bine artean, egun gora uste asko dauzke, bine artean, Bakarkade... Eki! Hot tronza ditzen du, aldo bestea gara bat. Eta seketu gaundiena hori egin da. Tronza korte dana egin. Naiz asko zapaldu. Erki, Euno ez da ikusten hau, Ez pentsa,
apustu gabe o txikei gabe ez da izango. Nola baitetik, no? Hau izango da. Aurreko atletik, lehortik goituan. Hala, esan die. Una peleo. Gutiko eta umeik nahi badue, ehantzi, eta hemen zelaien barrena bueltak zuke, ematea aukera baukiela. Julián Venga, Zuek aukeratzen. venga. Zerbait mentaja bergen dan. Txabandio behartzako, venga! Venga, guk ahi bukatzen duen. Artea jaurez, dano ikusiko dugu etota, Ikusteze, zaharrak, nola ematen duen kortea, tronza baina. Hapa! Hiru korte eman hemen ditu, hiru korte. Lasai, tentak gaudu zueta. Bai, hasi berrizen lasai. Lasai hartu, ito jo erra. Guante paren. Bota vuelta, Vigo que venga, venga. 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 Barrula la gaña, no la gaña ahí. Oye, Xal, oye, esa soy ahora. Venga. Kolbate. Oi, tiro da, tausaua. Biken nahi bagora itu goi. Pillo garriba zute. Iñaki. Sí. Hemen, venga. Baino. Besta bat. Ahí da. Va. Vale. Nahiko lan ba. Ondo izate.
nuen espero, baina azkaro, oitza beste eta. Ahora barrena. Haba! Venga, iría que está. Oye, oye! Salsa, düşüyor. Evet, onu gibi bırakın. Tabii, baru kurang takol. Otro un día, güey. Sartu barrua, hori. Gainegi, herrio. Salto. Hau, ez da egunero ikusten, eta hemendik ehun urtea bate ikusteko. Venga, Lia! Ondo. Saltu baino. Carlos, siguen te zein bat lan, bello? Hori! Bueno, izkolari eta tronzari jarri horauren dano bateina, algoitzen atatzeko favore. Vale, Luciano, Xanti, jarri hor dano batea. Da, arroa zenda nola bizizan, hola xe, jantzeko baita. ¡Vámonos! ¡Epa!